Kaixo, Sutan taldea gara eta Nafarroatik heldu gara. Eta ni Eneko naiz, ahotsan. Ni Unai baterian. Ni Mikel bajuan. Sergio gitarra. Eta Iraitz Bertze gitarra. Bueno, masones ibilbidea 2009 bukaera nola hasi genuen, elkartu ginen, 5 lagun. Eta musika intentzioa kostatzeko musikaz eta denak pasio ginelako. Eta maketatxoak grabatu genuen. Gustoko dugu lehiaketak eta bertzi kontra pixkot egin eta gure maketa pixkat ikusteko jendia nola den eta ezaguna egiteko. Personalmente gusto nahi jotzen den kanta da. Zeba, egiten dugu transmititu gure indarra kanta honekin, zeba Sutan gainera irausten dugu gure indarra eta kantan ere intentzioa jendiri gure musika entzuten animatzeko. Zuretzat, Estefani. Ez zaudela bakarrik, pentsatu behar duzu maiz, zurekin gaudela, esatera etorri naiz. Dena ditulako Sutan egoteko arrazoiak, eta gurea. Sutan gaude. Sutan gehartetik. Naiz eta Sutan egon hemen, azetasuna badakigu zer den, dena tokikotari megetetik, oio askenetan nira barrutik. Ez zaudela bakarrik, pentsatu behar duzu maiz, zurekin gaudela, esatera etorri naiz. Naiz eta Sutan egon hemen, azetasuna badakigu zer den, damaren montra zen kanta hau, amnesak harrapatu oten hau. Memoria eroria. Dena zuria ikusten dira. Behar zaio doinuari koloria. Sutan gaude. Sutan gaude. Sutan gaude. Sutan gehartetik. Sutan gaude.